Oxirondon egin dute beste urte batez Tamartinetako feria. Aurten iaz bezala 29 postu jarri dituzte. Bertako saltzaileez gain, Kantabriatik eta Frantziatik ere etorri dira. Trikitilariek azoka girotu dute eta doloste postua ere izan da dastatzeko aukera izateko. Beraz gu hona etorri gare, así que goazen ikusten ze moduz. Guste dut erosketak indituzuela, zer erosi dozue? Bi euskal tarta, eta oraindik ikusten zeu zer. Ja, emun dozue buelta dana edo horretan zabiltzate? Horretan bai, oraindik gauz asko dago ikusteko, osea, oraindik bukatu gabe. Urtero etortzen zarete Bergarako San Martinetako ferixora edo aurten lehenengo aldixa? Niretzat lehenengo aldiz, baina agian bera errepikatuta, ez? Bai, nik urtero etortzen naiz ikustera. Eta aurten zer nolako giroa beste urteekin konparatuta? Ez dakit, antzekoa, jende asko dago betiko moduan, ez dakit. Jaiza da, eta, bueno, etortzen gara ona eta gero erramu zapatura ere bai. Osea, ambiente politxa izaten da. Ondo, ikuste dut salte duzuela kontxarbak eta zein da gehien salte duzuen produktua? Gehien saltzen dana izaten da hori blok de foie gras. Da atan gibela pasta batein da. Eta gero ja, gero dago konfit, alako gauza, baina gehien da foie gras. Ospatzen dugu 20 urteak etortzen garela azokara, bai. Eta zelan ikusi oso 20 urte hostien azoka edo zelan? Ile xuriak atratzen zaizki betitak gehiago, bestez mugimenduaren aldetik betitak gehiago, esan nahi du. Jendeko ezagutzen dute gure lana, eta probaketet betita gutio egin beharrik, jendek badakite zeren mila etortzen diren. Garaituan galtzen naiz, balantzaka, doi epaiketa. Oso ondo, beti urtero bezala San Martinetan maila oso altua dago. Gaztagileak, berain produktu honenak ekartzen dizkigute eta beti oso zaila ipintzen digute, oso zaila. Jadanik favorito bat daukotzu edo ondio neiz? Orainik ez, falta zaizkigu uste dut 12 gaztatik lau falta zaizkigula gastatzeko. Eta bai daudela holan 3 bat, 4 bat, nahiko potentiak direla. Erdiak gaztaketuak dira eta gaztaketuetan maila asko igo da azken urtegotan, orduan esango dizut, orokorrean maila oso altua eta hor daude 3-4 Beñolako musu eternalenetan barrote ugartue Hiru odolosten mota dare. Bat pikantiagoa, beste bat gozo bat, eta batzu dago txikixagoa modu. Zein da zure gustokona? Eneri pikantia gustatzen jat. Baina, hirura dare osonak. Ondo, más o menos zenbat tardatu duzue itxen edo? Segitxoan irtetzen dira eskatu, eta gixo igual tardatzen da tiketa daratzen zerbitzen baino, zerbitu eta segunduan. Zu ja, probatu duzu? Ez, honekan ez, nik indut gisa moztu, baina honekan ez da probago dolostia, ber gero sobratzen dan dala doa pixkat. Bai, hortan gogotxo ongo zare, zeba, sakon kriston usaina. Bai, hori bai, ikusi zela preparatzen zeben da kriston gogoa jateko. Ederra,
Ederra. Bai, oso gustoa. Urtero tortzen zarete hemen probatzera Donostia eta Ferixora? Ba, aldo gunien, bai, beti. Euririk espada batez be. Bai, hoxe espada. Oso ona zauen, bai. Okerrena gutxitxo. Txikitxo, beste eskatu diko goin. Beñolako musu eternalenetan euria kondenatuz plaza. Hau gaur goizean batu dut eta orduan zuzenian ekarri ona eta zeuek dastatzeko zuzeneko gauza hori, ez? Claro, jentia gautxuta hau potian da, ze prozesu dauka, oso erreza da prozesua. Hau irabiatu itzen da, koladore batetik pasau eta potian, ez? Baina jakin da nundi datorren. Bueno, umiak gustora ikusi dituzu? Bai, oso gustora, azkenean tailerra umiak urtean zehar eskatu itzen den gauza bada eta, bueno, politxa da, bai. Neskak, zelan da bestia goxua? Bai, oso goxua. Noiz baitean zakotzuen probauta holan talkoal panelatik? Ez zukan probauta, bueno, tazatan eta hola bai, baina bestela ez. Eta gustau jatzue? Bai, asko. Eta euria kondenatuz Zertan datzen zure tailerra? Bai, imiesuena hartu kalabazia eta asmatu jozue zenbat pixatza da ben. Gixen gerturatzen da dena, lortuko da gorko tar bat. Zure tailerra zertan datza? Tailerra da, hemen daude ur batzuk eta asmatu biadia zenbat dauden. Badakizu zenbat da zen? Ez, alkalkulau tirureun da piku, baina ez dozte esan, así que ez dakit. Zuk parte hartuko zu? Bueno, nergurasuak parte hartu dute, baina ni ez, tristemente. Ba, oso posi, gainera erak landutako produktua dira, osak era superposi, bai. Baina bai, udan jasotzen joan ganean eta ikusi dugu ona darela, bai. Ekaizpean gurtzeko Ekaizpean gurtzeko Bueno, barazki lehiaketan lehenengo postua irabazti duzue, espero zenuten? Ba, bueno, behintzat saiatu gara, urtero moduan etortzen gara aldogun eta berdura honenekin, eta langileak esperientzia ondixea dukia txukun jartzen bai postu. Ondo daztatu duzue beste lehiakideen barazkiak? Ba, gitxe esan ez, nahikoa dauko etxean itxen dugunak engok. San Martinez osatzen ari gara, baina aurrera jarraitu ahal izateko indarra hartu bide dugu. Eta horretarako zer hobeto Xaxauk antolatu duen herri Baskarian baino. Goazen ikusten. Guztiok dauzkagu, aizu, errekokera badakit, aizu. Hori bai, festan beti alai, zagardoa eta kresala, erdian diana, eta barba bat zuzenian egana. Hori bai, festan beti alai, zagardoa eta kresala. Zelan izan da antolaketa? Bueno, egizia da herri Bazkaixan normalian herriko eragile desberdinekin egiten dugula, orduan aurten sortu berri dan gazte asanblada eskaini dutzago aukeria, eta bertan parte hartzen debenek gestionatzen dabe edo nare antolakuntzan. Bueno, gazte asanblada bezala antolatzen duen lehenengo aldizea, Bazkai hau, baina beste urtatzen den behi biliga, eta ondo. No, jendia gustora ikusi duzue? Bai, egitxe da gaur San Martinetako bigarren eguna dela eta orduan jendia pixkat bixamoniakin etorri dela, baina... Bai, jende asko klauak indagoela da, baina giro hona, gu jarri saiatu gartzen giro hona, bintzat. Gaur 8, kuadriako 8 eta hori. Ondo, gu 13 junta gau, kuadria osua. Gaur da gola pixkat de bajona, ikusten egon galen komentatzen, esan dugu ez da gola, kriston jaigirik ez da gola, dago jentia desente kantzata, baina bueno, a ber pixkat hobetzen da benga berako. Pare bat ordu barru, jendia iago moda superanio hau, eta eske ondo. Goxua zauen Bazkaixa? Bai, egitxe zen oso nazegoan. Bai, txuria danez bai, jende guztagu jako, danetik jandabe, gutxi sobrau da, gube jando, así que ondo. Ba, arroza eta oiasko pizkat, eta ba, ondo. Beti, herri Bazkaiko janaritza esan bihau, beti ona, hola.
gatz pixkat, falta jako, gatza mejora hobida da, Vegetarianoek izatete gatz asko zeukela vegetarianoena, eta beste izatete gatz utzi zeukela erena, orduan ez da. Gatza bakoitza nahi da bena botatzeko urrengorako igual. Loratu dut aukera zalantzaren itzalpean aurkitu dut baimena Kaiolaren sarbidean No, ontxe tombolia hasi bida, parte hartu biozu? Bai, tombolia beti Herri Bazkaiko genero importantiena da, eta parte hartukot, bai. Espero duzu ez irabaztia. Ondo egongo zan, ni lagunei lagunduko jendik, ez naiz oso hona, ez daukat suertia, así que laguntzen ongo naiz hor. Ez ez toka hojatzue? Bai, txizera. Gorro hau oparitxu indozte. Bai, superrondo, osea, txizera da. Gora. Moisés Azpiazuren omenezko dantza zolte lehiaketaren 40. aldia da aurtengoa. Hala ere ez da izango erresa lehenengo postua eskuratzea. Izan ere, nibela oso altua ekarri dute dantzatu behar duten bikoteak. Beraz, goazen ikusten zeinek irabazten dauen. Bigarren postua eskuratu duzue, ala eta bergaratarrentzako bikotekide favorituetenen artean zingo zen, beraz, nola sentiarazten zabori? Ondo. Ez izan dugu nahi izan dugun bezala, despiste batzuk baino gehiago gondia, baina bestela egin dugunakin, ondo egin dugunakin oso gustora geratu ga, así que posik bai postuakin eta bai egin dugun dantziakin bai orokorrian, así que ondo. Ondo, zuretzako zer da dantzakide bat izan behar duen ezaugarriak? Dantzara eta plazara eta tablaura irten alizateko, gogo apur batekin eta atzetik dagoen lan pizkatekin nahikoa. Ondo, beste erronkarik badaukatzu eskuen artean? Jala izterra maitzen dugu aurtengo ikasturtia, bukatzen da Euskal Herriko txapelketan seguran urrian, eta hor arte jardungo dugu, hor arte preparauko ga, eta hor borobilduko dugu ikasturtia. Zorionak, bikote lehiaketan lehenengo postua eskuratu duzue, zelako sensazioa daukotzu ontxe bertan? Momentu enten nik uste oso guzti gaudela, batiz bat ikuste dolako resultaue, hainbeste lan jardunga, hainbeste urtetan egiten, da nik uste olako tokitan iraztean egin resultaue ikuste dela, da oso guztua gara. Zematen saiatzen duzue hastian ziar? Onoin, pixke utxi eta egea, zeudaran eukitu txapelketanak. Orduan, txapelketa kuadrauta, aztin 2-3 ordu bat iteitu. Eta horrekin txapelketakin konpaginatzeu, da jazta, nekua. Osta ondo ontsa daukotzue holan beste retoren bat ikustu duzue? Bai, hilabete terdi barru Euskadiko txapelketi egitea, eta orduan ikuste bikotean abezela, hoi dela gure helmuga, esalezke, hori irabazti eta haber. Bederatziehun herritarrek bete dituzte Bergarako kaleak burruna doinuz, aurten gainera 2007an jaiotako talde bat ere sumatu da Danborradara lehenengo aldiz. Eta talde gastronomikoen artean ere itzulera bat izan dugu, Umore Ona taldea.
Eta, bueno, azkeniko lan, aurten ez da Martinen heriotzaren errepresentazioa egin, beraz, goazen ikustera. Diferentzia askokin. Zer itxen dago espeziala? Hemen kuadrillak, azkenian kultura, hau Bergarako kultura, Samantin bakarra da munduan. Zeman junta usarie? Ez dakit. Kuadrillan, 20 piku. Ondo, eta zerkan ima usabe apuntetan? Juergiak. Lau egunez. Ondo, eta hau zaila da edo ez? Bueno, abesti berrixak dara eta ez da zo erreza. Eta zemat apunta usarie? Ez dakit 20 bat, 21 bat. Ez ja urtero itzen dugulako. Gero juergia eta bai baina. Oso ondo bizkote. Gustora. Ja, zelan anima usaretela? Bueno, kuadrian ikinun berra eta eskekin juntauga, eta bueno, hola. Nagusixak, ondo ikusten dago jendean gaztia apuntetia? Zela? Jende nagusixak, ondo ikusten dago jendean gaztia apuntetia? Bueno, espero baiet. Ondo, hemen ni babestu inaiz pizkatxoa, sekristo katarrua duk, eta esuna egeixa boztu. Ondo, enbidisa mutu ustezu, Arrazela goten da! Ondo, aurten abestu berrixa gainera! Abesten irtetzen da, ensaia hori dugu, baina hori da bai... Zaiak die? Da, desberdina, bueno, ikusko ze politxa da. Asko notetan da faietan bodozu? Ez, da supergari egon biaga, ensaia dugu asko, así que... Bueno, itxura zagarrian. Dagoan iruandako ondo doia. Zenbat urte zoietze jotzen? Nik 12, eta zenbat, aurte gora. Ondo, eta urtero hobetzen dago edo txarrera? Eta hobera ez doia. Aurten gainera ez da egingo San Martinen heriotzaren errepresentazioa, zer iruditzen zaizu? Oso gaizki. Zergatik? Hori falta hori oso gaizki da. Jendia ez da anima hori bai. Eta ize pasau da, tranquilo, ze pasau da. zure postua? Banderiak eraman, nera izan kuadriakua. Ondo, hau da, zure lehenengo urtia edo ja esperientzia dakotzu? Ez, lehenengo urtia. Eta ze moduz? Ondo. Gustora, beste urte baterako errepikako zu? Bai, eta laizzer ni tanborra jotzen.
oso gustora. Bai, zaila da jotzia edo ez, edo txarto gote bozu ez da notetan. Ez, jaurtia goiaz praktikatzen orduan ondo. Aurreko aztean azitxe ganden, eta gero aztea hau, ostegunera arte. Ondo, gainera aurten abesti berri bat, zaila edo nola? Ba, bueno, pixkat, hasieran zaila, baina, bueno, jazta, hartu gau, así que... Ondo, gainera aurten ez da egin behar San Martinen eriotzaren errepresentazioa, zer iruditzen gatu? Ba, bueno, ez da pixkat penia, baina, bueno, gero beha aldatzen dugu, pixkat aurreratzen doia, aurregun gozia horren, ba, bueno, ondago aldatzen, bai. Hemen hain dirigitzen honei, zaila, dirigui miagetone, eta kixela joten. Bandien zaiotara ez? Bueno, batu gara ez datuk ez. Eba, Ege onda. Aurten gainera ez da egin behar errepresentazio horik, zer iruditzen gatu? Bueno, batzuk gau zare bezatuk ez, guri pixka berin dozu, aurten joko kantu zaila hor plazan da, bueno. Trenetik Hernani, nantxe plantatu nintzen itaberna atarin. Balantzak ajitsi nintzen trenetik Hernani, nantxe plantatu nintzen itaberna atarin. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaino guzti. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaino guzti. Morrosko bat topatu nun tabernan barrena, kemena jasotan ikitzei nilion aurrena. Morrosko bat topatu nun tabernan barrena, kemena jasotan ikitzei nilion aurrena. Ai, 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 azetxoramena, ai, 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 tabernan barrena. Ai, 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 azetxoramena, ai, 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 tabernan barrena.